diete eta hala etorriko zaizkigunez irteera lerrora. Eta gero segidan etorriko da juniorrentzat txanda. Oh, eta hementxe oraintxe ja metatik pasatzen beroketa ariketak eginez, Gorka Izagirre, aupa Gorka. Eskerrik asko eta ongi etorri. Gaur ere jardunaldi polita daukak aurretikan. Orain parentesi irekiko dugu, eta esango dugu, atzo ere bai, eh? Aizue, hori ere aipatu behar delako eta ospatzeko delako. Atzo Jon Izagirre ezkondu zen, eta begira. Anaia atzo non ibiliko zen eta gaur non dagoen. Hoi da, bai, konplitzea. Peio ere bai, aupa Peio, makina, eutsi hor. Peio Goikoetxea gaur geurekin da baita. Euskaltel Euskadiko karrerista. Irtera lerro horretara gero biltzeko prest. Gizonezkoen azken proba izango den horretan. Proba ireki horretan. Konforme, emakumezkoak ere ja biltzen jarrita, irtera lerro puntu horretara etorrita. Junior kategorian lehian izango direnak, Irati Aranguren, Naia Espinosa, Irati Metxelena, Edurne Asensio, Intza del Teso, Iraia Zapirain, Naia Sanz, Carlota Berne, Maier Olano, Aiala Serrano, Izaro Etxarri, Sofia Los Arcos, Laida Hierro eta Naia Garcia. Juniorretan 14 partaide. Elite kategorian, Eli Tomas Arrizabalaga eta Paula Suarez. Eta 23 urtez azpiko kategorian, Maria Modenes, Inés Ibáñez, Uxue Albizua, Lukene Trujillano, Naia Arregi, Lur Zufiria, Antia Mendez eta Naia de Miguel Etxebarria. A los participantes de la prueba previa, os agradeceremos que entreguéis cuanto antes los chips en la mesa del control de jurado, en la mesa en donde también los habéis retirado. La carpa blanca y azul, Garajes Tolosa, que está situada aquí en la entrada principal de la Ikastola, es en donde tenéis que ya entregar los chips. Eskerrik asko. Konforme, bada hementxe ja maila nola dagoen eta batik bat temporada nola dijoan ikusita, azpimarratu, 23 urte azpiko nesketan gaur hemen gauza interesanteak ikusteko moduan egon gaitezkeela. Tartean daudelako besteak beste, Maria Modenes bezalako karreristak, una María Modenes que ya viene de ser subcampeona tanto en Medina de Pomar como en Villarcayo. María, follow the leader. Te tendremos vigilada, vaya que sí. Seguiremos también la rueda de Naia Arregi. Naia Arregi Villarcayon hirugarrena izan zen, eta Medina de Pomarren ere laugarren sailkatu zen. Eta Naia de Miguelek ere erne Villarcayon bosgarren egin zuenez erakutsita dauka, badaukala duaia aurre aurrean ibiltzeko. Favoritoen artean beraz izen horiek. Junior nesketan berriz, hainbat izen azpimarratzekoen artean. Hortxe beraz eta honen bestean, ja irteera hartuta. Juhu, egurrean junior juvenil neskak, 23 urte azpikoak eta eliteak. Egurrean, aupa hor neskak. Abian jarrita, Pablo Arzuagaren omenezko hirugarren edizioan, Garajes Tolosa saria. Ziklokrosa maila gorenean Tolosan. 5 minutos para la salida masculina. Bost minutu barru gizonezkoen irteera, chicos. Atentos a la convocatoria llamada del jurado para la línea de salida. Eskerrik asko eta suerte zeuei ere. Ikusteko gaude, besteren artean baita ere, hemen etxekoak zer egiteko dauden nesketan. Etxekoak esaten dugunean, bereziki, begiratzen diogu esate baterako Aialari, Aiala Serranori. Aurreko denboraldian Espainiako Kopako txapelduna izan zen errepidean eta, berriz ere noski helburu nagusiak errepidean jarrita, atzera orain berriz ere hemen ziklokrosean. Ikusteko gaude, ia ze puntutan egon litekeen temporada hasiera parte honetan. Erne ibiltzekoak noski baita ere junior nesketan, Jaida Hierro, bezalako karreristak, eta Beste hainbat ere bai, ez? Ba, izan Maria Clavo edo Naia García bera, bueno, aurrealdean ibiltzekoak direnak. Besteak beste, Medina de Pomarren nork irabazi zuen, pum, Laida, Hierro izan zen han garailea, eta Villarcayon ere bigarren izan zenez, gaurkorako favorito nagusietako bat izan bide da. Ez bairik gabe, izen handietako bat da, hemen aurrealdean ibiltzekoen artean. Deitu ditugu beraz eta honen bestean, irteera lerro puntu horretara, mutilak. Eta honen bestean, ja prest, junior kategoria horri ere, pum, irteera emateko. Junior kategoria horretan, 54 mutil izen eman da. Juvenilak, beti ulertu izan dugun bezala, junior kategoria hori. Une batetik bestera ja, irteera hartzeko prest jarrita. Hor eta Bueno, esaten ari ginena, eta claro, aurre izen emate zerrendari begira jarrita, eta hemen pelotoi guztia pasatzen ikusi ahala bereizi gabe, barkatuko didazu Aiala, barkatuko didazu batik batera gainera zer eta presioa sartzia, hemen karrera barruan zeundela esanez, eta jakin dugu, azkenean gaixoaldi txikitxo batek jota ezin izan duzula parte hartu, eta hala ere arrimatu zarela lasterketa ikustera eta zeure kideak direnak txalotzera. Eskerrik asko, eta animo, Aiala, Aiala Serrano, iragartzen ari ginen, lasterketan zegoela, baina ez, azkenean eta azken orduko, baja hori, lastima izan da, baina rekuperatuko zara Aiala, etorriko da, denboraldia oraindik luze dator eta animo hor. Andoaingo Txirrindulari Eskolaren izenean, lasterketa burua hartuta dagoeneko, Irati Aranguren izan bide da, edo Izaro, Etxarri, bietako bat, hortxe bertan, lasterketa buruan, horixe, Irati Aranguren Carballeda. Hor, lasterketa buruan ikusten ari garen, ja neska, ikusten ari garen, esaten dugunean megafonian, kontua da streaminga ari garela jarraitzen, eta streaming bidez ere ari garela gaurkoa disfrutatzen, banan-bana proba guztiak egiten ari garen bezala. Mientras ya la prueba femenina está en marcha, agradeceremos a los demás participantes, chicos, que despejemos el circuito. Chicos, sobre todo ya los participantes de la prueba masculina principal, os agradeceremos que ya despejemos el circuito. Espiralean, karakolean sartuta, buru belarre. Berazubi aldeko hegalean, lasterketa buru, Irati Aranguren. Junior kategoriako neska da eta ondo dabil. Bueno, prest gaudenean bitartean ja mutilen irteera hartzeko. Mutilak prest eta bagoaz! Hortxe! 34 karreristak osatutako taldetxo hori egurrean, ja lehenengo posizioak hartzeko bidean, juniorrak lanzatuta. Y el que más lanzado ha salido, el que más enchufado ha salido es Hodei Muñoz Gaviña. Guau, nola atera den, Hodei, eta haren atzetik beste 51, azkenean 52 dira, karrerista hortxe mutilen pelotoi hori osatuta, juniorretan, ja zirkuitura buru belarri sartuta, bai hoxe. Konforme, ba holaxe gaude, junior mutilak lanzatuta, lehenengo itzulia osatzear, nesketan bai juniorrak, bai eliteak eta baita 23 urtez azpikoak ere, eta printzipioz, haien buruan gazteenetako bat. Esan dugu, Irati Aranguren, Andoaingo Txirrindulari Eskolako Irati, dabilela aurreko postu horietan. Irati Aranguren, ratxan dabil, gauzak diren bezala, Euskadiko Kopako txapelduna izan zen iaz denboraldian, kadete mailan, eta orain ja, juniorretan lehenengo urtea duen honetan, oso oso fin dabil. 4 podium daramatza dagoeneko ja Iratik. On fire dagoen, Andoaingo Txirrindulari Eskolako karreristak. Andoaingo Txirrindulari Eskolaren izenean, bera, eta lehen ere aipatu dugunez, bai, Izaro Etxarri, bi taldekide. Eta ordezkatuta emakumezkoen lehia horretan, ondoko taldeak Goenaga Jogurrak, Nafarroa Ermita Gaina, Norcamp Launa, Umen, Rio Miera, bertako igogailuak, Grupo Eulen Nuk, Desnivel, Koba Cycling, Cusco Mendi, Team Zatika Bike Women, Zorri Bike, Simal Factory, Bioracer Aurubis, eta noski, etxeko taldea, Zuk Limousine, bi ordezkarirekin, bueno, bi ez, claro, orain batekin, Maier Olano da lasterketan. Maier Olano Arozena, Zuk Limousineko karrerista, lehia bete-betean. Bien, bien, bien. Goiz ederra daramagu Tolosan. Hirugarren edizio betez, bai horixe, Pablo Arzuagaren omenezko proba hauxe. Garajes Tolosa saria. Ziklokrosa mailarik gorenean, brillantenean Tolosan, Miserikordiko eta ikastolako buelta honetan, haze zirkuitua. Lehen ere lizentzia bat hartu dut eta, bueno, nere kontu, hori esatea, baina zirkuitu mundialista da, a tope. Lehenengo itzulia osatzeko hementxe Andoaingo Txirrindulari Eskolaren izenean liderra Irati Aranguren Carballeda lehenengo itzulia osatzen Irati. Txalo hori Iratirentzat. Ua, ikiarri Irati, oso ona makina. Nola pasa den eta gainera ja hasieratik tarteak eginda. Fernando, egun on, Arzuaga. Etorri gea eta bagaude, ya estamos todas, esaten dana, etxeako. Bai, jauna. Abajo, Marcos. Mugatik pasa denean horixe, bai horixe lehenengo etxekoa baita ere, esaten ari ginen, Maier Olano hor zebilen eta podiumaren lehian sartuta dabil Maier, eh? Oh, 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 Erne Maier, podiumaren usaian egon litekeelako gaur, aupa Maier! Zuk Limousin taldeko karrerista. Gauzak horrela beraz, emakumezkoak ja esan dugu, hor kontrolatuta eta aurki ja gizonezkoen lasterketa, iruditan besteak beste ere daukagun lasterketa hori ere jarraitzeko moduan izango gara, eta helmugako pasaerak markatuko dizkigu batik bat ere arrastoak nola dauzkagun. Gaur eta gogoratu, beste irteera bat daukagula aurretik, goizeko eta gaurko jardunaldi honetako azkena izan bide dena, ari gara eta nola gainera disfrutatzen, eh? Ziklokrosa, eguraldiaz eta denaz, eta honen bestean horri ere errematatuko dugu Open mutilen kategoria horrekin, sub 23, elite eta master 30ak. Besteren artean, lehen ere esan dizuegu, hemen errepideko profesionalak, Gorka Izagirre eta Peio. Bilbao bezalako Pello Goikoetxea bezalako karreristak, Pello Goikoetxea, Euskaltel Euskadikoa, eta Movistarrekoa Gorka Izagirre, eta gero klasiko oso fuerteak, urtea joan urte etorri nekatzen ez direnak, Aitor Hernandez besteak beste ere, hor aurrealdean ibiliko denetako bat. Gauzak eta horrela beraz, lehenengo itzulia osatu eta kontuak ere aurki ateratzeko moduan gara, ea zenbat itzuliko lehia lasterketa egingo duten. Orain neska junior, elite eta openekoek. Lasterketa buruan, mutiletan ere, ikusten ari garen lehia, aurki ja helmugara bidean izango dugun lehia hori. Au! Eta lastima, hortxe justu ikusten ari gineneko unean, nola Limusin Oriakoko Igor Iriarte, hor lasterketa buruko lehian dabilen Igor Iriarte, eskonbrerako horretan erori egin da. Ai, eta lastima, bizikleta gainean hartu behar izan du. Lastima. Aurreko gurpila nonbait, ikututa geratu zaio, eskonbrerako jaitsiera horretan eta soinean hartuta dator korrika Iriarte. Ai. Lasai, Aitor, lasai, pazientzia, oraindik ere karrera asko dago eta aita. Gainera dator, bien bitartean talde nagusia. Gaur egia da, eta hor ere seguru egon direla zalantza exentekoa, Ze kubierta aukeratu gaur zerekin atera eta nola atera, ez? Ikusita lasterketarako gaur ibilbidea oso azkar dagoela, baina claro, irrista puntu bat ere badauka, eta horrekin oso oso erne ibili behar, eta hala gertatzen ari da oraintxe bertan ikusten ari garen irudietan bezala, ja lehenengo postuetako lehian bertan, gauzak nola dauden ikusita. Esan da bezala, beraz, aurreneko ja pasara aurki helmugatik egingo dute lehenengo partaidek. Eta halaxe hasiko gara ja ikusten eta bereizten nola dagoen lasterketa. Buruan, oraintxe lehen biak pasa zaizkigunean, bai horixe, bai Hodei Muñoz eta arekin batera baita. Hor, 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 esaten du Iriartek, atera zait, rueda, baina, bueno, berriz ere gainean jartzeko moduan da, eta laugarren postuan Igor Iriarte. Ondo eutsita. Bueno, oraintxe, ja banan bana ari dira guzti guztiak honen bestean bide egiten hortxe ikusten genuen, Igor Iriarte aipatu berri dugu, laugarren postuan da. Izan du, zoritxarreko eroriko hori, oine batez korrika ere ibili behar izan du, baina etxekoak, eta zirkuitu hau norbaitek ondo ezagutzen baldin badu, bera izan liteke horietako bat. Aurreko asteetan ondo miatutako zirkuitoa izan delako, haien eskutik edo haien gurpilpean, eta hartatik ere, lasterketa buruan aritu izan delako beti. Bueno, hortxe, lasterketa buruko lehia horretan, Aketza Meka eta Hodei Muñozen arteko lehia, ez Aketza ez, Oskitz da, oh, Oskitz Egiguren, ja lasterketa buruan, honen bestean ja lehia horretarako apuntatu zaiguna. Gauzak dauden bezala beraz, lehia Alinco Campagnoloko Hodei Muñoz, bi dorsala eta Zorri Bike, Simal Factory, MTB Team taldeko Oskitz Egiguren Santa Maria. Haien artean hortxe biak ala biak. Oraingoz behintzat Oskitz. Baina bueno, biak ala biak, gurpila hartuta. Hor, Miserikordiko baratze partekatuetako zatian pasatzen, karreristak ikusten dituzue goi irudi horretan, espektakularra den irudia eta zirkuituaren altuera garaiena ematen dueneko puntua da. Hortxe lasterketa buruko bikotea pasa denean justu baratzetako kasetatik eta orain joko dute Miserikordiko parkingaren hegal aldera. Hor beste bukle bat egiten da bertan. Eta hor sartzen dira gero nolabait ere esateko, bada Jurre auzoko magalera. Lasterketa buruan Irati Aranguren emakumezkoetan eta gizonezkoetan berriz. Bi hauek orain streaming irudietan dauzkagunak Hodei Muñoz eta Oskitxe Egiguren errelebatzen ari dira gainera eta hortxe daude, ez? Referentzia batak zein besteak eman nahian, ez dakit zertaraino txanda ematetan, baina no, <laughs> txanda emateak, ez? Hor egurra dago, Hodei Muñozen eraso kolpea. Hodei Muñoz, que pasa al ataque de la Linko Campagnolo, que trata de soltar de rueda a Oskitxe Egiguren, al que tiene muy, muy encima. Bueno, se van repartiendo tanto responsabilidades como latigazos. Oskitz eta Hodei, Hodei eta Oskitz, biak ala biak. Oraingoz, lasterketan bizien sartu direnak, entxufatuenak daudenak, eta kon noski, ahalarekin batera, lidertzan dabiltzanak. Entxufatuta, entxufatuta, Irati dabil, eh? Ikusgarri Irati Aranguren Carballeda, Andoaingo Txirrindulari Eskolako karrerista. Lasterketa buruan nabarmen. Bueno, ba, ze polita dagoen, bai lasterketa gizonezkoetan, esan dugu. Oraintxe hauek biak nola dabiltzan lehian, bai Hodei Muñoz eta bai Oskitxe Egiguren. Lehen oso gainean zuten eta izan du matxuratxo hori eskonbrerako jaitsieran, baina badirudi rekuperatzen ari dela Igor Iriarte. Bai, hemen etxeko mutila Igor Iriarte. Besteak beste gainera, ja denboraldi hasierako jo edo detaile hauetan, oso emaitza polita atera zuena Medina de Pomarren, podiumean amaitu zuen, hirugarren postuan. Eta Limusin Oriakoko txirrindulariak, etxetik salto batean zirkuituan sartzen den mutil honek, <laughs> badirudi oraintxe pixka bat pultsua errekuperatzeko modua izan dezakeela eta lasterketako bikotearengana arrimatzen ari da puxkanaka. Lehen bata eta orain bestea. Hau Tolosan ez, baina streaming bidez jarraitzen ari zaretenok, gu adina disfrutatzen ari ote zarete. A ze espektakulua. Eta gainera baldintzak ere oso onak diren heinetik, hala eta honen bestean, goaz hortxe beraz, pasoa egin du helmugatik Irati Aranguren Carballedak. Ikusgarri dabil Irati Aranguren Carballeda junior emakumezkoa izanik, lehenengo urteko juniorra izanik, liderra da. Wow! Iaz egia da, eta lehen ere esan dugu, gauza oso oso txukunak egin zituela Iratik, eta hartatik, espero zitekeen oso txukun ibili zitekeela orain eta ja maila nagusiagoa hartu duen honetan, baina kontxo, hortako emango zenik, lau podium daramatza dagoeneko Iratik, atzetik, eta ja, oraintxe banan-banakoan, nola diren pasatzen Maria Modenez hor lehian sartuta, eta bai horixe limusineko karrerista Maier Olano borrokan sartuta dabil erabat. Top postu horietan sartuta Maier, kategorian podiumean dago. Maier Olano bere kategorian podiumeko postuetan sartuta. Eta honen bestean, aurki ikusiko dugu baita ere, nola ja gizonezkoek egiten duten eskonbrerako jaitsiera ingurualdeko zona tekniko hori orain arte behintzat ikusi da gainera, tartean bat edo besteentzat presioa izaten ari dela, eta hortxe bidea, zidorra ondo heltzen dionak koskatxo bat irabazten duela. Claro, hor egon liteke baita ere, pixka bat, arriesgatzeko ere gunea, eta horixe ari da nabarmentzen batzuekin eta besteekin. Lasterketa buruan. Pare jarraitzen dute pultsu horretan Hodei Muñozek eta Oskitz Egigurenek aurki dira. Geu megafoniak kokatuta gaudeneko helmuga arkupetik pasatzen. Gogoratu eta jardunaldiko garaipenen errepaso azkar bat eginez. Gaurko emaitzen artean, azpimarratu behar ditugula. Master 40etan David Busto izan dela irabazlea, Master 50etan Unai Jus, gero berdin baita ere masterretako sailkapen horiek segitan hartuta Aitor Zuelde izan dela irabazlea, kadeteetan nesketan, Mirari Gotxi, mutiletan Aner Irizar izan dira txapeldunak. Eta gauzak horrela dauzkagularik, itxura du, hementxe ja kontrolpean daukagula dena. Bueno, esan da bezala, bai. Lasterketa buruan mutiletan, Hodei Muñoz eta Oskitz Egiguren buru bainan eta gain gainean jarrita, alegia pultsu hori eusten, Igor Iriarte eta Iker Colmenero. Hirugarren postuan behin behinean, baina al loro, puskana puskanaka eta lehenengo biei tarterik utzi gabe, erakusten ari direlako eutsi diezaieketela. Berriz ere hemen apustua dator, berriz ere hemen Hodei da erasoan, lehen ere saiatu da inguru hauetan ere aurrera jotzen, eta orain badirudi zertxobait ja lortzen ari dela, koska horrekin. Hodei Muñoz, Alinco Campagnolo taldeko karrerista, bai, aurrera ja puskatxo bat eginda. Zirkuitu teknikoan, gerri golpeka atzetik Oskitz Egiguren. Hortxe, tarte justuko hori murriztu nahian. Eta hirugarren postuaren lehian behin behinean, baina elkarrekin ondo ulertzeko bai edo bai jarrera hartu beharrean, bi mutil horiek, Iker Colmenero eguzkilorekoa eta Igor Iriarte Sanz Limusin horieko Tolosa bertako taldeko ziklista. Zirkuituaren esan da bezala, Jurre auzo aldeko hegalean dabiltza oraintxe ziklistak. Hor baratzetarako gunera sartuko dira. Hor ikusten dugu, Iriarte, nola dabilen aurre hartzen berriz ere, kementsu dabil Igor Iriarte. Eta hirugarrenean ja bakarrik geratu da hirugarren postu horretarako. Aitzakiarik ez dauka? Ibilbide norbaiten ondo ezagutzen baldin badu orain hor aurrean dabiltzanen artean, bera da. Ongien ezagutzen duenetako bat eta. Hortxe, helduen egoitzako pare horretatik, pista zati txikiak, eta berriz ere lur bidean, lur sendan sartuta, lasterketa buruan den mutilen tarte hori. Esan da bezala, Hodei hor ikusten dugu, berde eta beltzez jantzitako Hodei Muñoz dagoela oraintxe lasterketa buruan. Hodeik egia da, Espainiako Kopako lehenengo sailkatua izaki, hemen ja eta Euskadiko txapelduna izan zena gainera, iaz gogoratu behar dugu hemen oso oso recuerdo ona dauzkala Hodeik. Bada, favoritotza nagusia edo nagusietako bat badu, eta konplitzen ari da nola gainera. Hodei Muñoz, ahí lo vemos en imágenes, ya ha lanzado esos primeros compases en los que Oskitz Egiguren Santa María le aguantó del pulso, incluso se han relevado en los ataques. Ahora sí, Hodei, el vigente campeón de Euskadi, se destaca como líder de la prueba junior masculina. Ez du urruti ordea? Hortxe, gain gainean dabilki Oskitz. Eta referentziak ere zaindu nahian gabiltza. Ea Iriarte ere sartzen ote den, puxanaka lehia horretara arrimatzen ote den Igor Iriarte, bueno, eta ahaztu gabe baita ere Iker Colmenero. Bueno, ba, lau horien artean dago, oraingoz behintzat protagonismoa, baina nagusia, hementxe, iruditen daukazuen bi dorsaldun mutil honek, Hodei Muñozek dauka. Kategorian izar handietako bat ez gabe. Hodei Muñoz. Oraingoz eta ikusten ari gara, konzentratuta. Akatsak egitea saihestuz, ekidinez. Eta zirkuituko puntu eta puntu bakoitza, bat eta guztiak ondo negoziatzen. Kontxo, ba horixe, espektakuloa emanez, zer moduz? Tolosa, ondo, disfrutatzen, ziklokrosa maila gorenean berriz ere hemen, etxean daukagun honetan. Jakin, denboraldia hemen arrankatzen ari dela. Tolosakoa da, Euskal Herriko ziklokros denboraldiko lehenengo proba, zirkuitua zabaltzen ari dena. 2 aste barru etorriko da Iruña, baina esan da bezala, hasi arrankatu hemen egiten ari gara eta honekin ezagutuko ditugu honen bestean denboraldiko lehen liderrak Euskal Herriko zirkuituan. Hor irudietan, bien bitartean Oskitz, gerrigolpekako estilo horretan ematen egurra, eta hemen Iriarte. Hirugarren posturako lehian dabil sartuta. Eta ja, Igorrek ere lehia horri, pultsu horri eusten dion, behin-behinean podiumen dago. Hori, mutiletan, gizonezkoetan, emakumezkoetan gogoratu, lehenengo urtea betetzen ari den, juniorretan lehenengo urtea betetzen ari den Irati Aranguren. Dabilela lider. A ber, harritu ez gara harrituko, baina, claro, Euskadiko Kopako iazko txapelduna izanik kadete mailan, espero zitekeen, piano, piano, sartzea kategoria berrira juniorrera, baina, ke ba, lau jokatu, lau irabazi. Irati klase handiko karrerista dela erakusten ari da, Irati Aranguren, etorkizun handia daukana, baina orainetik bertatik abiatuta eta hartatik Irati Aranguren nagusi dabil emakumezkoen proban. Pentsa, 23 urtez azpiko eta elitekoak ere tartean dituela. Hortxe, Igor Iriarte irudietan, remontatu nahian, dena ematen ari da. Ezer gorde gabe, egurra ematen berriki boxetan ere aita hantxe zuen eta arekin ere animoan jasota energia berritu eta badijoa aurrea Igor Iriarte. Buah! Tope, hementxe egurrean dabilena. Eta aurrealdean Oskitz da. Berriz ere errelebo horretan nolabait ere esango dugu Oskitzek burua hartu du. Hortxe eta Irati Aranguren Carballeda oraintxe pasatzen ari denean kontrametatik edo ja helmugako arkupetik bertatik. Aupa Irati! Ongi, ongi, ongi Irati! Bi itzuli falta Irati Arangureni, emakumezkoetan liderra, bi itzuli. Le quedan dos vueltas para completar al circuito. A Irati Carballeda, bueno, a Irati Aranguren Carballeda, que ya desde los primeros compases está siendo la gran dominadora de la prueba femenina. Kosketako guneak salbatzen eta aurki ditugu baita ere helmugako arkupetik pasatzen. Orain lasterketa buruan den mutilarekin, Oskitz esan da bezala buruan da, Oskitz Egiguren eta bigarren postuan Maier Olano. Atzetik aurrerako lasterketa egiten ikusgarri ari da Maier Olano. Bigarren postuan jarri da Zuk Limusin taldeko karrerista. Aupa Maier! Hirugarren posturako lehian oraintxe pasa direnak Maria Modenes, Maria sub 23a da, eta Naia García Junior kategoriako neska. Oskitz pasa denean, egurrean da gerri kolpeka atzetik eta ja oso oso gain gainean duelarik. Orain arteko bi protagonistak, Hodei Muñoz. Pasan por lo tanto los dos primeros de la categoría junior masculina, Oskitz Egiguren, que pasa al ataque con Hodei Muñoz, que parece que controlar su rueda. Eta hirugarren postuan Igor Iriarte, rekuperatzen ari da Igor, eta sartzen ari da aurreko bien gurpilera. Eutsi Igor, etxeko mutila. Limusin taldeko mutila. Oso txukun lanak egiten ari dena. Pena izan du ez, lehenengo itzuliko ezbehartxo hori, eskonbrerako jaitsieran izan duen eroriko hori, eta une batez korrika nola egin behar izan dituen metro batzuk bizikleta bizkarrean hartuta, baina errekuperatzen ari da eta erakusten ari da sasoi betean egoteaz aparte, noski zirkuitoa ere oso ondo ezagutzen duela, eta honen bestean, ei, hor aurrealdean zer esana eman nahi duela. Aupa, hor beraz, etxeko mutila, oso ondo dabilena. Bata, hirugarren posturako, esan da bezala, Igor eta bestea ere, azpimarratu behar dugu, bereziki gainera azpimarratu, Maier Olano Arozena, Zuk limusineko juniorra, bigarren postuan dabilelako, eta esaten ari ginen, orain artean emakumezkoetan ere nagusi zela, eta izaten ari dela Irati Aranguren, bada bi itzuli falta dituztenean, sorpresa ere oraindik ere usain liteke, eh? Ze atzetik aurrerako lasterketa egiten ari da Maier Olano. Oso lasterketa polita Maier, oso. Bi itzuli faltan, bi itzuli faltan. Denentzat beraz bi itzuli faltako hori. Berdin neska zein mutil. Wow, eta hortxe emozioa bete-betean daukagunean, apa Tolosa, zer moduz ari gara pasatzen? Zirkuituko bazterretan, seguru, espektakuluarekin gozatzen. Ba, txalo ta oihu eta energia transmititzen baldin badiezue txirrindulariei, buah, tope, hauek engorilatuta joango zaizkigo. Eta bueno, zuek ere horrekin, oraindik ere festa gehiago, hobeto pasatzeko modua, beraz, segi animatzen karrerista guztiak, ei. Eta bide batez, nahi baldin baduzue, hemen badakizue, justu kiroldegiko zubi sarrera horretan jarrita daukagula txosna, eta segi bertara ere kafetxo bat hartu, freskagarri bat, eta batik bat, oraintxe ja garaia badenez, otarteko bat ere egin, eta goizari neurria hartzeko modua, ja eguerdian sartzen ari garenean, junior mailako mutiletan nesken lasterketa, gehi nesketan berdin baita ere, 23 urtez azpikoak, nahiz elitekoak ari gara oraintxe gozatzen, eta gero segidan etorriko da, Master 30 eta Open mailako gizonezkoen azken proba izango dena. Gogoratu, han Peio Goikoetxea, Gorka Izagirre, Aitor Hernandez, bueno, ba izen erakargarriak oso lasterketa politarekin gozatzeko. Oskitz, berean, Atzetik etorri zaio. Aurreratu du Hodei, Muñoz eta esan du, ei, hor dago, Baniak. Eta egia esan, badoa. Tartea pixkanaka zabaltzen ari da Oskitz. Sendo, oso planta sendoko mutila. Zaldi ona da, hau zea. Egurrean. Ja, karakol gune horretara ere laster sartuko denean, oso gune teknikoa gertatzen den horretan. Eta Igor Iriarte ikusten ari gara, hirugarren postuan eta ikusi dugunarekin, Hodei Muñozen, gurpila hartu nahian eta hor lehia horretan sartu nahian. Bueno, irudi polita daukagu oraintxe bertan bistan eta streamingeko honetan etxeko bi karreristak orpoz orpo, mutila eta neska, neska eta mutila, biak justu karakoleko gunean, espiral horretan sartu direnean. Bigarren postuan gogoratu, nesketan nola ari den lehian Maier Olano. Eta bigarren postu horren usainean, hirugarrenen behin-behinean, Igor Iriarte. Mutiletan liderra, hor, berdez jantzita, Oskitz Egiguren. Bigarren posturako Hodei Muñoz, eta hirugarrenean hortxe, ez dago ezer, ez dago ia tarterik hiruen artean, apenas segundo gutxi batzuk, 10 segundo barruan dator podiumeko lehia. Jo eta jo, tartea zabaldu nahiean, Oskitz Egiguren eta atzetik Hodei Muñoz, badirudi administratzen puska bat, eta atzetik aurrerako rekuperazio horren indarrarekin berriz, Igor Iriarte Sanz. Zuk limusineko mutilak, eguneko remontada egin du, bai hoixe, baina artean. Eta Iurre auzoko hegalean ari da. Aurreko postu horietan, ba, ja sartzen eta ja ia gurpila hartzen bigarrenare. Konforme, beraz, laster eskombrerara arrimatzen ari zaizkigun honetan, esan da bezala aurrean eta buruan Oskietz dabil. Orain ja tartetxo bat zabaldu du, eh? Tarte polita da, 6-7 bat segunduko tartea. Hodei Muñoz eta Igor Iriarterekiko, Igorrek ja Hodeiren gurpila hartu duenean. Hirugarren postuan, beraz, bai, baina bigarrenari gurpila hartuta, etxeko mutila Igor Iriarte. Proba buruan hori bai, lasterketa buruan, Oskitz dabil, soka askatuta, soka gabe, Oskitz Egiguren Santa Maria, Zorri Bike, Simal Factory MTB taldeko mutila. Atzetik Hodei Muñoz, Alinco Campagnolokoa eta Igor Iriarte, Limusin Horiako taldeko karrerista. Zatirik, zirkuituko zatirik espektakularrenera bidean, espektakularrena diogunean da, jaitsierarik pikoena, penditza negatibo handiena duena, hortxe buru belarri sartuta, hortxe gertatu zaio lehen ezbeharra Iriarteri. Eta honen bestean, sustoarek eragindakoa, orain ja esan genezake rekuperatu duela eta orain hor joan beharko du administratzen tarte hori. Hodei Muñozekin batera Iriarte bigarren postu horretan eta aurretik Oskitz, sendo oso oso fuerte dator helmugako arkupetik pasatzeko bidean. Azkenengo itzulian sartuko dira honen bestean laster. Batzuek zein besteak kanpai hotsa izango dute helmugako arkupean, une batetik bestera. Berdin, junior mutilek zein junior elite eta 23 zazpiko neskek. Suhiltzaile parean gertatzen den zuzengune horretan, zuzengune edo, bueno, sigizagatxua gertatzen den gune tekniko horretan sartuta dagoenean, oztopo biak gainditu beharko ditu oraintxe mutiletan liderrak, Oskitzek, biak ala biak bizikletatik jaitsi eta salbatu, eta errepidean sartuta, Oskitz liderra badator, kanpai hotsa entzungo du, azkenengo itzulian sartzeko zorian dena beraz, liderra badator, Oskitz Egiguren Santa Maria, líder de la Garaje Tolosa saria, hirugarren edizioan, Oskitz oso fuerte dijoa, segunduak kontatzen eta ja bistan, oso bistan, Hodei Muñoz eta Igor Iriarte, biak ala biak, lehenengo postuan sartu nahian eta bitartean baita ere azkenengo itzulian sartu dena, dena bat, Irati Aranguren Carballeda da. Ze polita, azkenengo itzulian sartuta, mutilak eta neska liderra dena nahastuta hortxe. Ikusteko gaude orain bigarren postu hori nola eusten dion Maier Olanoa Arozenak junior nesketan. Joa! Espektakulua ziklokrosarekin batera etorri zaigu Tolosara eta alia ari gara hemen disfrutatzen, gozatzen. Une oro, une oro. Txop, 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 hortxe, hortxe ambientea. Ea publiko hori orain antzeman behar dute eta berezi gure indarra. Txalo horiek, oihu horiek, animo horiek, guzti guztiei. Galdera da, Oskitz Egiguren lasterketa buru gai izango da hortxe tarteari eusteko, eta galdera horri segide emanez atzetik datozen Hodei Muñoz eta Igor Iriarte kapaz izango ote dira harekin bat egiteko. Ei, eta berdin baita ere, eta viaje horretan emakumezkoen lehia ere ze polita dagoen, Irati Aranguren lider dela eta Maier Olano bigarren postu horrekin, oraingoz distira. Ale María, venga, venga. Ze on Bada, aurten zer esan dagoela. Ordea, nagusitzen ari dena hemengo mutil hauxe da. Oskitxe Egiguren, Zorribike Simal Factory taldeko mutila. Salbatu du espirala edo karakol gune hori eta oraintxe ura behin gaindituta berriz ere penditza gora eta rekuperatzen goruntzako joerako lasterketa eremuan sartuta dago. Ura gainditzen baita ere, une oro Hodei Muñoz eta Igor Iriarte. 5-6 segundo, ez gehiago, eh? Lehenengo postua eta bi hirugarren postuen artean. Oskitxe eusten, tarteka ikusi hor ere begiratu du zeharka, zelatik altxa, egurrean jarri, eta gorako joera duen tarte hori ondo, oso ondo salbatu du Oskitxek, Oskitxe Egiguren. Atzean beste horren beste eta bat ere segundo gehiago galdu gabe, esandakoa, 5-6 segunduko tartean, bigarren postuaren lehian datoz. Hodei Muñoz eta Igor Iriarte, ze politxa dagoen lehia hori mutiletan. Hori alde batean, eta bestean ere Irati Aranguren eta Maier Olanoren arteko nesken lehia daukagu. Goikaldeko orain ordekako zuzengunetan sartuta Oskitz. Artean orain egingo du errepide zati txiki bat eta laster hortik bideratuko du ja bere lasterketa azken txanpara, hau da. Eskonbreraldeko jaitsiera gaizto hori salbatu beharko du aurki Oskitzek. Han zaindu behar dauka dena, dena, orain hartan irabazitako guzti horretatik apurrik ere ez galtzeko. Baldin eta lidertzari eutsiko baldin badio Oskitzek bitartean, helmugako gunean Garajes Tolosa. Hirugarren sari honetan, Oriako Txirrindulari Eskolak antolatutako honetan, zai gaude helmugan. Ea lehenengo juniorrak noiz etorriko, laster izango dugulako hemen, sprina! Prestatu gaitezen. 4, 5, 6, 7 bat segundo atzetik datoz. Hodei Muñoz eta Igor Iriarte. Badirudi gainera orain Hodei Muñozek azken jo bat egin duela, erasora jo du. Igor Iriarte atzean utzi du eta oskitx harrapatu nahi du azkenengo jaitsieran, eskonbrerako jaitsieran dago hortxe jendea ere a tope dago. Denak animoak eskaintzen. Liderari oskitxi Hodei Muñozek eta Igor Iriartek nahi diote hari koska jan, baina oraingoz behintzat oskitx ondo ari da. Jaitsierakoak primeran gainditu ditu. Orain suhiltzailetako parke ingurura sartuko da, baina Hodei gainera sartzen ari zaio. Igor ere bai, hiruak elkarrekin datoz. Azken zuzengunean gogoratu oraindik ere oztopoak saltatu beharko dituztela. Oztopoetan bizikleta utzi egiten dute korri egiteko eta han ja sartzen dira errepidera. Errepidean azken 200 metroetan esprina jokatzeko. Ze polita dagoen junior mutilen lehia. Hortxe azkeneko ja metroetan sartzen ari direnean. Esan da bezala orain oztopoetako gunera sartuko da Oskitx Egiguren. Ondo oraingoz behintzat negoziatzen. Azkenengo ja jaitsiera puntu kritikoak izan zitezkeenak. Atzetik Iriartek aurre hartu dio Hodeiri. Hodeik zerbait izan du nonbait eta hor une batean atrankatuta geratu da eta badirudi Hodei Muñozek puntx txikitxo bat galdu duela eta hori Igor Iriartek aprobetxatu du bigarren jartzeko. Oztopoetan Oskitxek bat, bi, biak jauzi egin ditu, errepidean da, azken 200 metroetan Oskitx sartuta, Igor Iriarte bigarren postuan dator, esprina jokatuko al dio. Atzetik Hodei Muñoz hirugarren postuan dator, Oskitx Egiguren, ez, atzera begiratu eta badaki tartea daukala, txapeldun izateko! Oskitx Egiguren, txapeldun! Igor Iriarte bigarren postuan bikaina eta Hodei Muñoz, ai, azken puntuan izan du hor matxuraren bat eta hirugarren postua ere dotorea sinatuaz, hirugarren postuan Hodei, zorionak. Wow! Ze polita joan den azkenean podiumaren lehia hori. Oskitx, Igor Hodei. A ze palmaresa. Euskadiko zirkuituko, Euskal Herriko zirkuitua zabaltzen ari den lasterketa honetan. Emakumezkoen lehiara begira jarrita. Irati Aranguren lasterketa buruan eta honen bestean Irati Aranguren ere laster izango dugu. Helmugaratzen, helmugaratu dena eta laugarren postuan bikain baita ere Arkaitz Suso Arakama. Bueno, ez, barka, Hodei Muñoz eta Eneko Oliveira aurretik sartzen zaizkigu, 3 eta laugarren postu horietan ikusten duzue. Ea ba, Oskitx Egiguren lehenengo postuan Igor Iriarte 2, Hodei Muñoz 3, Eneko Oliveira da laugarrena eta bosgarrena Arkaitz Suso. Irati Aranguren txapeldun izateko helmugan denean, Andoaingo Txirrindulari Eskolaren izenean Irati Aranguren. Lehenengo urteko juniorra txapeldun Irati, zorionak Tolosan. Zuk limusin taldeko Olano datorkigu hurrena ja, bigarren postuan amaitzeko. Gauzak horrela beraz, ea etxekoa oraintxe helmugaratzen, nahiz ikusten dugun bitartean, eta epaileek deia, dagoeneko ja, azken irteera, azken lasterketa izango den horretarako protagonista. Esta es la llamada en la convocatoria para los ya Master 30 y Open masculinos para la meta. Eta hemen, oraintxe ja bai, izaten ari ginen, bigarren emakumezkoa izango da, a ze lasterketa egin duen Maier Olano Arozena helmugaratzen eta honen bestean bigarren posturako laster izango dugu. Maier hortxe ja, azkeneko ja oztopoetan sartuta eta honen bestean ja helmugara bidean izango da. Maier Olano Arozena, txalo handi bat etxeko neskari! Maier Olano, bigarren etxeko proban, ikusgarri Maier, zorionak, Maier Olano Arozena. Banan-banakoan, oraintxe ja top sailkapen horiek ere osatzen ari garenean. Eta kategorian zorionak baita ere, bi taldekideak nola helmugaratu zaizkigun. Batetik eta Maria Modene sub 23 txapelduna izan bide dena, eta bestetik juniorretan podiuma osatuko duen Naia Garcia, hirugarren Naia. Sailkapenak osatuaz, bueno, hortxe ikusten ari gara, oraintxe bertan ja, nola emakumezkoetan Maider Olanok bigarrena egin duen, Maria Modenes eta Naia Garcia, biak bertako igogailuak Espiuk taldeko kideak elkarrekin eskutik hartuta etorri dira, baina bakoitzak kategoria desberdinetarako du balioa eta honen bestean halaxe amaitu du Naia García Bidaburuk hirugarren junior bezala eta Maria Modenes García de Motiloak lehenengo 23 urtez azpiko kategoriako postu horrekin. Mutiletan gogoratu eta errepaso azkar horretan irabazle txapelduna Oskitz Egiguren izan dela, bigarren postuan Igor Iriarte eta hirugarren postuan Hodei Muñoz. Errepaso azkarrean hortxe beraz, topa osatuaz, rotuloetan ikusten ari zarete, streamingeko jarraitzaileok, ja azkenean, gizonezkoen sailkapena ere, nola ari den, kompletatzen, osatzen. Guztira 52 junior txirrindulari izan dira gaur irteera lerro horretan. Eta banan-banakoan, ikusten ari zarete, hor ja batzuek zein besteak ari direla ja dominatzen. Emakumezkoetan berriz, gaur eta hemen lasterketan 14 izan dira juniorrak, 8 berriz 23 urte azpikoak, eta bi partaide elite mailan, eta horiek ere banan-bana ari zaizkigu orain helmugaratzen. Eta gero ja segidan etorriko da, eguneko azken irteera, esan da bezala, Open gizonezkoena eta aldi berean baita ere Master 30 gizonezkoen kategoria ere biltzen duen horixe. Guztiei deia kiroldegi aldera ematen duen zubi sarreran biltzeko eta epaileek noiz irteerara konbokatuko zain. Bien, pues ahora, según vamos completando ya esta prueba, junior masculina, junior femenina, sub-23 femenina y élite femenina, nos disponemos también para prepararnos a la salida de la prueba Open masculina, que incluye a los élite, sub-23 y Master 30, entre los que contamos hoy con la presencia de nada más y nada menos que Gorka Izagirre, el corredor del Movistar, de Pello Goikoetxea, el corredor del Euskaltel Euskadi, y de grandes especialistas del ciclocross, algunos de ellos que siguen siempre dando guerra y que destacan, así como el propio Aitor Hernández, que nunca baja el pistón. El de Ermua, tercero en Medina de Pomar y cuarto en Villarcayo, se apunta hoy también aquí a ser uno de los que den espectáculo. Recordamos como el año pasado en el campeonato de Euskal Herria, celebrado aquí en Tolosa, siempre anduvo en la lucha del podio, terminando cuarto con esa medalla o premio de chocolate, al que hoy aspira, superar y mejorar. Eta 23 urte azpikoetan ere, ja izenak aipatzen jarrita, bada, bueno, printzipioz azpimarratu beharrekoen artean Gorka Zerrez azpimarratzen dugu, ze Gorka Medina de Pomarren eta Villarcayon, bigarren izandutakoa da, txapeldun orde izandutakoa da, eta aldiz Espainiako txapelduna izan zen, biken jokatutako Espainiako txapelketan, beraz, rueda a seguir esaten dena, gurpila hura izango da, Gorkarena. Arnas pixka bat hartu eta artean helmugaratzeak ikusten jarraitzen dugun bitartean, presta gaitezen honen bestean, jardunaldi dotore honetako azken lasterketa gozatzeko. Pablo Arzuagaren hirugarren memoriala, Tolosako ziklokrosa, Garaje Tolosa saria. Dagoeneko ja ongi etorria emateko moduan gaude, ja puska pixkanaka irteera lerro inguru horretan arrimatzen eta biltzen ari zaizkigun karreristei. Gaur jardunaldiko azkeneko lasterketa da, 23 urte zazpikoak, eliteak eta master 30 kategoriako karreristak eta denak ja banan-bana deialdi hori jasota, bilduta, agertzen ari zaizkigu irteera puntu horretan. Bueno, bat eta hasteko eta behin azpimarratzekoa, 23 urte zazpikoetan parte hartuko duen etxeko mutila Limusin Oriako taldeko Nikolai Asensio Poida. Aupa Niko! Ja lehen lerro horretan kokatuta eta berdin baita ere harekin batera gaur eta hemen eskertu behar dugu oso era berezian errepideko bi profesional geurekin direla. Peio Goikoetxea Euskaltel Euskadiko mutila eta Gorka Izagirre Movistarreko ziklista. Eskerrik asko geurekin gaur ere bat egitegatik, hain jardunaldi berezi honetan Pablo Arzuagaren omenezko hirugarren edizio honetan. Garaje Tolosa, sari nagusia, gizonezkoen lasterketa, gaur eguneko azkena dena, aurki habituko zaigunean. Aupa Tolosa, egun on den denoi, ondo? Hau da, hau, Ziklokrosaz gozatzeko modua. Batzuek zein besteak ja prest, irtera lerro horretan behin bilduta, lasterketa abian jartzeko. Wow, eta publikoari oraintxe eskatuko dizuet izen hauetako bakoitza aipatutakoan, asko daude, baina nahitako batzuk azpimarratutakoan, txalo fuerte bat, txalo ozen bat. Eta hasiko gara, esan da bezala, lehen ere azpimarratu dugun horrekin. Movistar talde profesionalan ari da, enegarren denboraldia betetzeko ja prest berriz ere errepidean eta gaur geurekin bat egin du parentesia anaiaren ezkontzatik etorrita gainera, parentesia Gorka Izagirre Txalori! Errepideko ordezkaritzan baita ere, laranja koloreak gaur geurera ekarrita eta berriz eta beste behin denboraldi berri bat gozatzeko, disfrutatzeko eta egurrean bizitzeko prest dagoena errepidean eta horretarako, badaki ondo jakin ere beti izan duelako, ziklosa duela bide, prestatze bide oso oso ona. Euskaltel Euskadiko ordezkaria, Peio Goikoetxea! Aupa Peio! Eta etxekoen artean ere azpimarratu behar ditugunetan, noski ermuarra. Zenbat denboraldi dagoeneko galdu dugu kontua ziklokrosen munduan. Izan da Espainiako txapelduna, izan da hainbatetan Euskal Herriko txapelduna, iaz Euskal Herriko txapelketa hemen Tolosan jokatu zenean laugarren amaitu zuen. Ermuarra da eta beste behin gaur ere lehian izango da podiumean sartzeko Aitor Hernandez. Ez aizu, etxekoetan, etxekoena gaur eta limusin horiako ordezkatuz bera delako ordezkari bakarra 23 urte zazpikoen mailan Nikolai Asensio Poida! Aupa Niko! Denak prest! Segundu batzuk baino ez, irtera hartzeko. Une batetik bestera, prest denok espektakulua bizitu eta bai, grabatzeko. Hirugarren edizioa betez, Pablo Arzuagaren memoriala, Garaje Tolosa sari nagusia, Tolosako ziklokrosa. Kum, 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 kum. Badator irteera hori, prest denok. Eta bagoaz! Goazen! Garaje Tolosa saria! Pablo Arzuagaren oroimenezkoa! Abiatu da! Erori dira! Txirrindulari pare bat irteeran, lastima! Behar bezala leku hartu berriz eta badoaz egurrera, badoazenez! Goazen, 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 goazen! Venga, hor, bai, azkena eta ja matxuretan, kalte gehien jaso duena, lastima izan da, baina badoa. Team Medelina Meuseneko Gualdetxu Klub Ziklistako ordezkaria. Eta hor irteera berri bat baita ere, eta egurrean goaz, bai hoxe. Master 30 klasifikaziorako balekoak diren dozena karrerista horiek. Honen bestean dena ja prest irteera guztiekin. Abian da gizonezkoen mailako proba lasterketa. Lehenengo pasarteak, lehenengo tarteak. Eta hor ikusi behar dugu orain, bada, zertarako gabiltzan gauden, nola gauden bereziki. Aipatu ditugun izen horiek, espezialista Aitor Hernandez. Eta honen bestean, haiek bezala hortxe ikusten ditugu, bai Aitor, bai Gorka, bai Peio, ja hasiera hasieratik aurreko postu horietan, gerorako ezer utzi gabe, ja nola ari diren kokatzen. Esaten ari ginen, 23 urte zazpikoetan baita ere oso lan onak egiten ari dena Gorka Zerrez dela. Eta izan daiteke Gorka baita ere gaur hemen aurrean ibiltzeko, Gorka Gomez izan daitekeela aurrean ibiltzeko mutiletako bat. Bat, ze azken batean Gorka Korres bezala, bertako ibilgailuak Espiuk taldeko mutila, bat dorsalarekin bide hamar. Hauek guztiak ere hor buruan lehian ibiltzeko modukoak dira. Caja Rural RGA Seguros taldeko mutila baita ere. Aurrean dabilena. Diego Ruiz de Arkaute. Claro, beste bat, gehitu behar duguna, Peiorekin eta Gorkarekin batera. Vamos, Diego, vamos! Egurrean hasita. Bueno, Gorka esan dugu, baina Gorka hortxe ikusi dugu pasatzen. Top 10 barruko postuetan, Gorka Izagirre. Peio oso sartuta eta Aitor Hernandez ere bai, oso sartuta. Bigarren eta hirugarren postuetan oraingoz. Hortxe ikusten ari gara nola Ruiz de Arkauteren gurpilera sartu nahi duten, bai Aitorrek, bai Peiok, eta horrela atzetik banan-banakoan, beste karreristak zazpigarren postuan Gorka Izagirre behin behinean. Venga, ahí lo tienes. No pasa nada si le pierdes el primero en algún momento y luego paneas a la derecha, suave, suave, venga. Venga, muy bien, ¿eh? Bajada, atento, que me puedes apoyar ahí. Ze gozo joaten den bat, eh? Glaukoma, Juantxo Arakamaren ritmora, oraingoz behintzat dantzan dabiltzanak, esan da bezala, Diego Ruiz de Arkaute, Aitor Hernandez, Peio, Goikoetxea, aurrean dean dabiltzan destakatu horiek. Caja Rural Aleako 23 urte zazpikoa da, sub-veintitresa da. Lasterketa buru, Diego. Ruiz de Arkaute. Aitor. Eta hor Gorka Korres ere bai sartu zaie. Hirugarren postuan hortxe. Aitor Hernandezen gurpila hartuta Gorka. Eta Peio Goikoetxea ere, puxkanaka zainduaz hauen tempoa. Guau, espektakulua! Hor daukagu la creme esaten dena gaurko lasterketa honetarako lehian, podiumaren lehian. Ja, hasieratik nabarmentzen ari diren lau karrerista hauek. Iazko oroitza ere Euskal Herriko txapelketakoa ere hor daukagu, gogoratu, Jon Izagirrek irabazi zuen hura, Jonathan Lastrarekin sekulako lehia polita izan eta gero. Eta aurten, ea zer gertatzen den. Bueno, claro, Jon aipatuta esan, eta hauxe da, azken batean, ez, Tximurizaren beste kolore batetako orria, atzo ezkondu zela Jon, eta atea kontuak, anaia Gorka non Aritzetik, non egotetik etorri den gaur geurera. Bejo hondeikela Gorka, konplituta, eta ja horregatik bakarrik ere sekulako txaloa merezi duen profesional puska Gorka Izagirre. Hortxe beraz, ja lehenengo itzuliko zona guztiak berriz zela kontrolatzen, lehen warm-upean, beroketa tarte horretan ere ondo ezagutu dituztenak egia da, baina ja orain ja konpetizio pultsuan, ja beste potentzia batekin ezagutzen ari direnak eta bide egiten ari dira. Jo, bide egiten, Gorka ari da, Gorka Korres, atzetik aurrerakoan, bigarren postuari eutsi dio eta Diego Ruiz Arkauteren gurpilan jarri da. Biak ala biak, 23 urte zazpiko ziklistak dira. Aitor Hernandez ermuarrak ere ez du atzera geratu nahi eta hura ere haien gurpilari eusten, pixkatxo bat puntx gisa, pixkatxo bat galdu duena, Peio da, Peio Goikoetxea, baina hala eta ere hortxe. Hortxe, hura ere, Peio oso ondo, Peio Goikoetxea Euskaltel Euskadirekin, atzera beste denboraldi bat egiteko, laranja koloreko maillota, ondo bereizten, zea. Eta Gorka Izagirre ere, pixkanaka, izerdi ateratzen eta lasterketan disfrutatzen, jolasten ere ja jarrita, hasita. Gauzak horrela beraz, lasterketa buruko egoeran, esan da bezala, nola dauzkagun? Caja Rural Aleako mutila, Diego Ruiz de Arkaute eta bertako igogailuak Espiuk taldeko Gorka Korres Ibáñez de Opakua, sub 23 mailako ziklistak biak. Hementxe dauzkagu, ja helmugara datoz. Lehenengo biak, lehenengo itzulian. Haien atzetik Aitor Hernandez eta Peio Goikoetxea. Lehenengo lau postuak dira. Egurrean! Bai hoixe! Korres eta Peio, Aitor Hernandez 3, 4 Peio Goikoetxea, eutsi Peio. Bosgarrenearen lehian sartuta bien bitartean, Asier Arregi, Beñat Fernandez eta zazpigarren Gorka Izagirre. 8 eta osatzen goaz Samu Martinez. Bederatzigarren postuan Xabier de Miguel. Eta top tema osatzeko, hortxe hiruren arteko lehia. Markel Olabe, Enaitz Palacio eta Jonathan Bilbao. Unai Amenabar ere ez dago, eta hortxe lehia horretan, Eñaut Salegi 14, Joel González 15, Javi Torres 16, Roberto Tesouro 17, 18, Nikolai Asensio, 19 Mikel Hernández, lehen hogeiak osatzeko Enaitz Ozamiz. Hau guzti hau YouTubeen eskaintzen ari garen streamingean, zuzeneko streamingean ari zareten nahi baldin baduzu baita ere ikusten disfrutatzen. Horretarako dena tontuta daukazue, bilatu Tolosako ziklokrosa YouTube bilatzailean eta hantxe daukazue gaurkoa zuzenean ikusteko parada. Eta nahi duenak gaur arratsaldean gozo-gozo jarri eta errepikapena ikusiz disfrutatzeko ere bai. Orain polita eta hemen gaudenok bertatik bertarako bizipen hauxe da. Nola gainera hasieratik jartzen ari den lasterketa bera. Garaje Tolosa saria. Tolosako ziklokrosa. Pablo Arzuagaren hirugarren memoriala. Erantzukizuna oraingoz behintzat Diegori utzita, baina lasterketan ere sartuta Gorka. Esan da bezala bien arteko lehia da oraingoz daukaguna, eta begira, hor, detaile hori da oso baita ere polita, ez? 23 urtez azpiko kategorian dauden, artean kategoria horretan dauden bi ziklista dabiltzela buruan jarrita lehian agertuta. Ojo, gau, atzetik dator, veteranoa Aitor Hernandez. <laughs> Ermuarrak, lehen gogoratu dugu, iaz, Euskal Herriko txapelketa hemen jokatu zenean, laugarren amaitu zuela, beti podiumaren lehian egonda, lehia horretan egon ziren txapeldun Jon Izagirre, berdin baita ere Jonathan Lastra, berdin baita ere Peio Goikoetxea, gaur laugarren dabilena, Bidenabar, eta Aitor bera, eta honen bestean, iazkotik aldaketa handiegirik izan ez duen zirkuito honetan, zirkuitoa bera ezagutzearen bentajarekin, hara hor, Aitor Hernandez. Ben-behinean hirugarren postuan, gorriz jantzita ermuarra. Atzeraxeago, hor, mailotetan ikusi dugu. Besteen artean Peio Goikoetxearen laranja. Asier Arregi ere fin, oso fin, sartu da lasterketan, ikusteko gaude Asierrek ere zer emateko moduan duen, Donosti gain taldearen ordezkaritzan, ari den ziklista, behin behinean itxura du, laugarren postuan datorrela. Denak dira, egia da, eremu zona oso oso politak, oraintxe egiten ari diren igoera, zuzengune paralelo hauek gaindituz egiten ari den igoera hau, ez da penditzik handienekoa gaur egunean jardunaldian, baina bai behar bada igoera luzenetako bat, eta ja gero hauxe, zati hauxe dute, ia lasaixeago hartzen dutena, eta honen bestean, gako artean potentzia erabiltzeko moduko gunea dena. Hor, ikusi nola besteak beste Aitor Hernandezek ere arrankada horrekin nola hartu nahi zuen berriz ere erritmoa. Orain berriz ere igoeran sartu, igoeratxo txiki bat, 70, 80 metroko hauxe, eta sartuko dira pistan edo errepide zati txikian helduen egoitzako, Miserikordi helduen egoitzako pistan. Pista horretan bertan baita ere beste itzulitxo batekin. Eta sartuko dira, bada, jaitsierarik, tentena izango deneko gunera. Ondo, bai Diego, bai Gorka, Aitor ere bai, atzetik. Itxura du podium postuen bereizte horretan, hauek izango direla oraingoz lehiak. Artean eta, beste da, eta detailetan bigarren itzulian sartuta gaude eta epaileek laster jakinaraziko dute zenbat itzuliko lasterketa izango den. Hori orain ja bigarren itzulia behin osatzen denean erabakiko dute guztira zenbat itzulira izango den gaurko lasterketa hauxe. Orain gaudenean, bigarrenean gaude. Lehenengo itzulian ja burua hartu duena izan da Diego Ruiz de Arkaute, Caja Rural Aleako txirrindularia, une oro lasterketa buru izaten ari dena. Eta atzetik aurrerakoa egin du lehenengo itzuli horretan Gorka Korresek, bertako igogailuak Espiok taldeko mutilak, hartu du Caja Rural Aleakoaren gurpila. Hauxe da jaitsierarik pikoena, konpromiso handienekoena, Aitor Hernandez ere bertan sartzen ari da. Eskuin ezker birritan egiten dutenekoa, hementxe peralte, egurrez osatutako peralte eta guzti daukate, ura ja behin pasata, suhiltzaile parketxearen parera iritsi, eta osatu beharko dute zirkuituko nolabaiteko azkenengo zatia. Hemen, Gorka Izagirre irudietan. Eta Peio Goikoetxea, biak ala biak, mano, mano. Ah, ze polita irudi hauxe. Non bi profesional hauek ere elkarrekin egiten ari diren bide gaurko lasterketan. Gorka eta Peio, Peio eta Gorka, mano a mano, Movistar eta Euskaltel Euskadiko bi profesionalak errepidean. Gaur ere hemen aurrealdeko postuen lehia horretan murgilduta. Bertan Asier Arregi ere badabil, hortxe podiumaren lehia horretan sartzera bidean. Hara, eta orain ikusten ari garena da, bakarrik geratu dela Diego Ruiz de Arkaute, beraz zerbait gertatu zaio Gorka Korresi, matxuraren bat edo, eta honenbestean Gorka Korresi tartea atera ahal izan du dio, Aitor Hernandezek Gorka Korres harrapatu du, eta honenbestean aldendu dena eta bakarrik jarri dena Diego Ruiz de Arkaute da, Caja Rural Aleakoa, helmugako arkupetik oraintxe bertan pasata eta tartea eginda. Beste sei itzuli osatu beharko dituzte, oraintxe ja beraz, seis vueltas para terminar, seis vueltas, hiru buelta, Korres eta Hernandez pasa direnean, orotara eta guztira beraz, zortzi itzuliko lasterketa. Confirmamos que será una prueba a completar con 8 vueltas al circuito, de las que ya 2 se han completado. Quedan 6 vueltas para terminar esta carrera, para completar la carrera. Bueno, ba, ez dugu bizitu ahal izan, hortxe zirkuituan zeudenok zerbait ikusiko zenuten, zer gertatu ote den hor Korresekin. Helmugako arkupetik pasatzen ari direnak, Gorka Izagirre laugarren postuan eta Peio Goikoetxea bosgarrenean dira. Asier Arregi ere badator atzetik Beñat Fernandezekin batera, biek ala biak ere hortxe, Gorkaren eta Peioren gurpila hartu nahian edo haiena ez galdu bide horretan. Top zazpia daukagu buruan, Diego Ruiz de Arkaute, wow! Espektakuloa hasieratik eman du gainera honek, eh? Hasiera hasieratik garbi erakutsi du zertara etorrita zegoen. Goazen, sailkapena osatua zortzigarren Markel Olabe. 9 Samu Martinezek. Ea, top tena osatzeko bidean, hementxe, bai. Top tena Unai Amenabarrentza da. Lehen hamarrak sailkapenan gauzak horrela. Irudietan, eta begira, plano honek, dron bista honek ematen digu zuzengune hauen, Jurre auzoko zuzengune hauen ikuspegia, puskana puxkanaka penditza positiboan irabaziz egiten den bide paraleloen zigizaga da. Eta horixe ere, oso ondo ari da Diego Ruiz de Arkaute pasatzen, eta atzetik Gorka Korres eta Aitor Hernandezek bat egin dute orain jazarpenean. Helmugako gunetik pasatzen Limusin Oriakoko Nikolai Asensio. Sei buelta hauen guztientzat. Nikolai Asensio. Bide egiten, laster izango da. Eguzki lore aldera jaitsiera hori osatu eta berriz ere miserikordian gora. Errepasoa eta gauzak behar bezala adierazte aldera. 8 buelta orotara. Gaur lasterketan, oraintxe hirugarrena ari dira osatzen. Eta gaineratu, esate baterako, masterrak ere oraintxe dauzkagula baita ere lehian, master 30 kategoriako karreristak eta haiek 3 itzuli falta dituztela. Hau da, bosteko lehia horretan dabiltza, sartuta. Lehen biak osatuta eta haiek 3 itzuli falta dituzte. Besteek 6 falta dituzten bezala, horixe. Aurrean Diego Ruiz de Arkaute. Caja Rural Alea. Gauza lanak ondo eginez, Diego, oso ongi. Ja, lastima eta pena du, baina Enaitz Ozamiz, oraintxe Helmugako arkupetik bizikleta eskuan hartuta, bueno, eskuan hartuta, eskuarekin bultzata, eta bera oinez dela, eutsi eta animo, energia horri. Ba, Diego oso fuerte ikusten ari gara, eh? Oso ondo gainera. Gaur eta hemen bada hasieratik behar bada protagonismoa edo beste batzueri utzi bai, baina esanez, ni hemen banago eta hasieratik ari da. Oraingoz behintzat oso lan ona eginez. Diego Ruiz de Arkaute begiratzen du badaezpadakoan zeharkako horretan, ea erreferentziak baote dauzkan. Gorakoak hementxe ja bukatuko ditu. Eta ja behin gorakoak dominatuta, bada ea nola gestionatzen duen oraingo zati teknikoa. Hor Gorka Korres eta Aitor Hernandez, bigarren postuaren lehia da, irudietan daukazuena, eta nonbait, ondo berezita geratu dena. Eta laugarren postuaren lehian, Gorka Izagirre eta Peio Goikoetxea, biak ala biak. Irudietan orain Gorka, aurretik, bueno, Gorka Korres bat, eta hau Gorka Izagirre bestea biak ala biak. Horixe, lehenengo postu horien lehian murgilduta. Gorkak Peio gurpiletik atera du. Eta ari da Peio, hortzak estututa esaten, ja, eutsi behar diot honi, eutsi behar diotenez. Diego Ruiz de Arkaute da bien bitartean, aurrean suelto dabilena. Ba, gauzak dauden bezala, horixe, ba, bistakoa da, ez? Diego Ruiz de Arkaute eta Gorka Korres orain arteko, ba, protagonistak izaten ari direnak denboraldi hasiera parte honetan. Urruti gabe, orain arteko Burgos aldean jokatutako probetan ere nagusitzen ibili dira, Villarcayon izan zen, eta hortxe Diego Ruiz de Arkautek hirugarren pasaera egin duenean, helmuga gunetik, esaten ari ginena, destakatuta izan ziren bai Villarcayon eta baita Medina de Pomarren, eta Villarcayon garaipena lortuta Medina de Pomarren bezala, Diego erakusten ari da espezialista puntakoena dela gaur egun estatu mailan, eta gaur hemen Euskal Herriko txapelketan hori nabarmentzen ari da atzetik. Eta oraintxe ja pasa berri, bigarren postuaren lehian, mano-mano, Gorka Korres eta Aitor Hernandez. Tartea dauka, hor 15-20 segunduko tartea Diego aipatu bi txirrindulariekiko. Eta hor txiko ikusten ari zarete, Diego Ruiz de Arkaute, Kajero Aleako gizona, berriz ere, zirkuitoaren nolabaiteko hasiera parteko horretan, hor, paraleloan egiten den hiru bide paraleloko bide horretan. Gorka Izagirre helmugako pankartapetik ere pasa dena Gorka Izagirre Movistar taldeko profesionala laugarren dago. Peio Goikoetxea Euskaltel Euskadiko profesionala bosgarren. Ikuskizun hortxe daukazue Tolosan. Gaur igande goiz ederra, atzo ja abiarazi genuena, gaztetxoenen, bihurrienen erakustaldiarekin ze ondo pasa zuten genuen. Etorkizuna ondo oparoa dela ere erakutsita, ehundik gora gaztetxo ibili ziren atzo. Zirkuito honetan bertan lehian disfrutatzen. Konpletatzen osatzen joango gara. Asier Arregi seigarren, Beñat Fernandez de la Peña zazpigarren, Markel Olabe zortzigarren postuan dagoena. Hara, hor ikusi dugu, zona tekniko horretan eskuin ezkerreko eta gainera tak pixka bat potentziarekin baliatu behar deneko horretan Gorka Korresek puxatxo bat Aitor Hernandez utzi ote duen gurpiletik. Bitartean helmugako arkupean Samu Martinez, Unai Amenabar, lehen hamarrak osatuaz. Baratzeetako gunean, lasterketa buruan, Diego Ruiz de Arkaute. Buah, nola dabilen. Diego oso oso fuerte, esan da bezala. Ja hor aurrean nabarmenduta. Ez dugu jakin, ez dugu ikusi benetan ja nola gertatu den, baina hasieran Korres eta biak elkarrekin ez zeudelaik, jaitsierarik pikoena den horretan, eskonbrerako jaitsiera deitzen diogun horretan, izan du ezbeharren bat edo matxuratxoren bat, bueno, matxura baina gehiago ikusten da, ba, irristeren bat edo izango zela, Korresek eta hortxe aldendu zaio, esan da bezala, Diego Ruiz de Arkaute. Gauzak horrela beraz, lehen bazuena, ba, orain ere indartuta, nonbait, favoritotza hori ikusita aurten nola dabilen. Esan dugu, eh? Behin Pomar, Villarcayo, haietan bietan irabazita. Ba, Diego Ruiz de Arkaute. Lidertzan eta sendo gainera, wow! Doblatzen hasita. Batzuek zen besteak goratu, gaur izan ere hemen. Eliteak 33 zazpikoak eta beren baita ere master 30ekoak dabiltzala ia zirkuituan, nahasita. Master 30ak denboran atzeraxego hartu dute irteera besteen aldean. Baina, bueno, batzuek eta besteak hortxe dauzkagu. Gure publiko guztiaren gozamenerako lehian. Ua, ze ona Nikolai ere oraintxe pasa denean, limusineko ziklista Nikolai Asensio Niko, 23 urte zazpiko kategorian. Ba, preziski, azpimarratu behar duguna ere Diegorekin horixe da, 23 urte zazpiko karrerista dela. Artean, esan da bezala, ba, orainetik hasita, ba, etorkizun handiko mutila. Ondo, ondo, oso ondo ari da negoziatzen bide horiek. Oraintxe egoerako horretarako ere, zelatik puskatxo bat altxatu eta potentzia erabili. Hemen jarraituko du orain berriz ere gora begirean, ezkerretara 90 gradu hartu. Hortxe, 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 hortxe potentzia erabili behar da, eta hortxe zelatik altxa eta egiten ari da bide hori. Zoruak ere eskaintzen dio horretarako aukera. Lehor dagoelako, are gehiago, orain ja eguerdiko eguzkiak goxatuta bidea. Ez dago gaur lokatz festarik Tolosan. Bart eta ze esanik ez, aste guztian izandako eguraldiak eta bide eman du, ba, ibilbidea lehor egotera eta hartatik lokatz gutxirekin egotera. Vamos Diego, venga Diego, que le sacas un huevo, venga, Bueno, bueno, ba... Ruiz de Arkautek. Oraingoz behintzat erakutsi du Arabarrak, bada hemen Tolosan gaur bere izan bide dela, Jaun eta jabe bat eta bakarra. Ba, baina atzean ez daudelo eta espektakulo ematen ari zaizkigunak Gorka Korres eta Aitor Hernandez dira. Eta oraindik ere fondoa daukatenez, erne. Ba, berdin Gorka Izagirrerekin eta berdin baita ere Peio Goikoetxearekin. Behintzat aurre denboraldia prestatzeko bidea batetik, ziklokrosa. Eta batetik baita ere Ba, betidanik bizitu izan duten zerbait, ez? Gurpil gainetan dabiltzanetik. Ziklokrosa. Oinarri base bezala ona, baina aldi berean baita ere, teknikoki ere doatsuak direnez, bada disfrutatzeko zoragarria. Dena bat, errepideko denboraldirako prestakuntza bikaina egiten. Gorka Izagirre eta Peio Goikoetxea. Venga, apa, apa. Venga, apa. Ondo negoziatuta jaitsiera hori, bigarren postuaren lehian dabiltzanak, eta zer esanik ez baita ere Diegok aurretik, atzetik ere ikusteko gaude. Ba, jende gehientxoen biltzen ari deneko gune horretan, laugarren postu horretarako lehian nola datorren Gorka Izagirre. Ah, hor Diegok begira, fans kluba eta guzti dauka, kartela eta guzti dauka ikusi dugu. Bi jauzi eginez oztopak ondo gainditu ditu, ritmoa konpasatu horretan eta errepiden sartuta badator laugarren itzulia osatzera Diego Ruiz de Arkaute arabarra. Laugarren itzulia osatuko du honekin. Lan erdiak Diego Ruiz de Arkaute espektakulua eskaintzen ari da gaur. Caja Rural, Aleako mutila. Ea atzetik. Gorka Korres Aitor Hernandez bikoa. Wow! Nola dijoan, kate gabe gaur Diego Ruiz de Arkaute. Como Pedro por su casa, lo está disfrutando a tope. Eta beste bi hauek ere bikain datoz, oraintxe Helmuako arkupetik pasatzen. Hortxe Gorka eta Aitor, Aitor eta Gorka, biak mano a mano, bigarren postu horren lehian. Gorka Korres eta Aitor Hernandez minutu erdira. 30 segundos con respecto a cabeza de carrera. Diego Ruiz Arkaute, que se sabe ya ahí con una buena ventaja. Ahora toca administrarla. Pero viendo cómo va, este va full. Este va a no levantar el pie para nada. Bere lasterketa egiten ez bairik gabe arabarra, Diego Ruiz de Arkaute. Ba, txukun, oso txukun. Berez ere, bide paraleloak hortxe goruntza egiteko, aldapa gora salbatzeko. Yo creo que da frío, ¿no? Tienes que tomar a la noche, te metes una botella de vino y duermes como... Gorka Izagirre, laugarrenean. Peio Goikoetxea dator bosgarrenerako. Bueno, Peio eta konpainia esango dugu, eh? Hor taldetxo bat osatu baitute eta polita baita ere elkarren arteko elkarkidetza hori. Peio Goikoetxea, Asier Arregi eta Markel Olabe. Helmugako arkupetik pasaberritan, hiruak. Lehen hamarrak osatzeko, Beñat Fernandez da orain zortzigarren postuan pasa zaiguna. Arkupetik, Diego Ruiz de Arkauterekiko diferentzia 2 minutu eta 7 segundo. Diego Ruiz de Arkaute, zaharren egoitzako, helduen egoitzako parkineko gunetik oraintxe pasatzen eta boxes paretik ere bai. Laguntzarik asistentziarik beharko balu hortxe, baina gaur bizikletek egia da ondo bilan behintzat ez dutela ez garbiketa, ez laguntza gehiegirik behar. Hori aprobetxatuta eta veloziade abiadura hori mantendu ez une oro, egurrean doa, potentzia landuaz eta mugituaz erabat Diego Ruiz de Arkaute. Oraintxe dago horretarako gunean indarra. Aprobetxatzeko gunean laster datorkio zona teknikoa, non ja bihurgune oso bihurri batzutan sartzen den, hor badago halako espiral edo karakola itxurako gune bat, lasterketan bertan oso oso deigarria egiten dena eta polita aldi berean baita ere ikusteko, baina txirrindulariei abiadura asko ikeragarri gerarazten diena eta hori da gero jakin behar dutena mugitzen. Eta hemen zerbait aldatu da. Aitor Hernandez txanda emate horretan aurrean jarri da, Gorka Korresi aurre hartu dio. Galdera da, txanda da edo eraso saiakeratxo bat? Ha! Aitor Hernandez ez dago lo, veterano handia, ermuarra, gazteari esanez, txo, jarri hemen gurpilean, eta eutsio kale balin baek. Banan banakoan, zein baino zein, eh? Lehen aipatu dugun bihurgune berezien karakola itxurako egitura hartzen duen zirkuituko eremu horretan Aitor Hernandez eta Gorka Korres. Aitor zelan eserita, handik altxa beharrean, baldin eta Aitorren gurpilari eutsiko baldin badio, Gorka Korres bitartean hau berera. Lasterketa buruan, Caja Rural Aleako 23 urtez azpiko Diego Ruiz Arkaute. Hemen gora, gora, gora gatoz, egia da penditz handiegirik gabe, beraz ondo salbatzeko moduko gunea da. Ezker 90 gradu, beste hirurogei, 70 metro, horrela egurrean egitekoak. Eta oraintxe arnasari pixa buelta emateko moduan, pistan, asfaltatutako pistan, zati txikitxo bat. Buah, hor ikustekoa da, nola doan Aitor, nola doan Aitor! A full, hortxe dijoa, bete-betean dena emanda, bere apustua botaz. Hala ere Gorka Korres ondo ari da haren gurpilari eusten. Ja, polita dagoen hortxe, bigarren postuaren lehia hori eta erne, lo ere egoteko tarterik ez daukatelako, Gorka Izagirre, tok tok, arrimoan dabilelako. Ea ba, ea ba. Hortxe oraintxe arkupetik pasada helmugan, etxeko mutila, Nikolai Asensio. Oso ondo, Niko. Venga, venga, Jarri, venga, venga, venga. Aitor eta Gorkarena orain ja enfoke hartuta irudietan, eta hemen irudietan baita ere Diegorena. Oraintxe egingo duena, atzera berriz ere. Adinekoen egoitzako parking gainkaldeko itzuli hori. Eta handik, hemen agertu ahala, egingo du laster. Jaitsierarako bidea. Hortxe! Buruan, ua! Eta berak eman du dena, hortxe. Zelako igotzen dena emateko garaia. Eta Diego Ruiz Arkautek hori ja behin salbatuta, oraintxe egingo du jaitsiera. Jaitsiera bihurriena. Gaur eta esan da bezala lehor dagoelaik. Teknikoki gainditzeko ona eta azkarra, oso azkarra. Eskuin, orain ezker peraltea egurrez osatutakoa. Hura ere ondo gainditu. Eta hortik datoz orain ja, ia helmugako arkua bera dagoeneko altuera maila berdinera. Azken zigizaga joan etorritxo bat egiteko eta korrika egin beharreko oztopoak saltatzeko gune bakar hori ere gainditzeko. Hortxe dago buru belarri sartuta ja Diego eta Aitor Hernandez eta Gorka Korres ere atzetik puntx hori alde batera utzi nahi gabe. 30 bat segunduko aldea, gogoratu, lasterketa burua eta aipatu bi txirrindularien artean, Diego Ruiz Arkaute jaun eta jabe oraingoz. Masterrentzat entzuten ari gara kanpai hotsa. Master 30 kategoriarentzat azkenengo itzulia da. Aldiz, orain bosgarrena osatzen, zortzitik, Diego Ruiz Arkaute, Aitor Hernandez, Gorka Korres, Gorka Izagirre, lehen lau postuetan. Diego Ruiz de Arkaute, helmugako arkupetik ziztu batean tximista bezala pasa zaigunean. Harentzat zenbakiak kontatzen aurrera goaz, seigarren itzulian sartuta beraz, ja. Hiru itzuli falta Diego Ruiz de Arkaute, berdin baita ere hortxe helmugako zuzengunean elkarrekin Aitor Hernandez eta Gorka Korres. Erantzukizuna hartuta orain ja Aitor. Bera jarri da bigarren postu hori eusteko lehia horretan buruan. Bi gauza zaindu beharrekoak, ezta? Aurretik 30 bat segunduko alde hori, 31 zehatz. Diego Ruiz de Arkauterekiko azkeneko itzulian ez da bat ere aldatu alde hori, diferentzia hori, ikusten da Diego Ruiz de Arkaute orain diferentzia hori neurtzen ari dela, zaintzen. Eta laugarren postuan datorrena Gorka da, Izagirre. Ormaiztegiarra pasaera egin eta hiru itzuli faltan Gorka, eutsi hor hazia. Laster etorriko da, laster etorriko denez Gorka Izagirre. Eta ikusteko gaude baita ere, Gorka Izagirre bezala. Peio Goikoetxea, Asier Arregi eta konpainia nola datozen. Orain bai, Gorka Izagirre Movistar. Laugarren postuan, hiru falta, hiru itzuli falta Gorka. Badoa egurrian Gorka Izagirre. Buah, honek gaur hanketan kalidadeko entreno ederra damaki. Denboraldiko protagonista izaten Diego Ruiz de Arkaute, ezpairik gabe. Esan dugu berriki behin Pomarren eta Villarcayon bietan garaile izan da. Gaur eta hemen ere Tolosan erakutsi nahian Euskal Herriko zirkuituko denboraldiko lehen proban ze sasoi puntu onean dagoen. Lau, bost eta, ez, barka, bost, sei eta zazpigarren postuetarako lehia horretan, Asier Arregi, Markel Olabe eta Peio Goikoetxea. Helmugako arkupetik pasa berritan dira. Oso berezita daude beraz blokeak. Diego Ruiz de Arkaute, lider, 30 segundura. Aitor Hernandez, Gorka Korres. Eta hauengandik ja minutu pasetxora, laugarren postuan Gorka Izagirre. Eta gero, hiruko hori, Asier Arregi, Markel Olabe eta Peio Goikoetxeak osatutako hiruko hori. Behin-behinean eta oraingoz lehen zazpi postuak, kompletatuaz, osatuaz. Pasa da baita ere helmugako gune honetatik. Beñat Fernández de la Peña. Zortzigarren postu hori osatuaz. Diego Ruiz Arkauterengandik 3 minutura. Buah, potentzia bete-betekoan dabil liderra. Eta harekin gaude orain gozatzen irudietan, streaminga jarraituaz eta gaur Tolosan disfrutatzeko moduan dagoeneko igande zoragarri honekin, zuzenean ere ari baldin bazarete streaminga jarraitzen, beste horren beste, opa dizuegu zuei guztioi ere. Desde aquí, desde Tolosa, la apertura del campeonato o de la Copa del circuito vasco de la temporada 2023-2024. Una prueba que tendrá continuidad dentro de 2 semanas en Iruña, Pamplona, y que hoy se abre de esta manera, con las pruebas ya celebradas en la jornada de hoy, que cierra esta prueba ahora de los Open masculino, entre los que ya tenemos como avanzadilla los Master 30, que ya los tenemos en meta. Ah, bat eta beste azkenean zentratu gara. Lasterketa nagusian da Master 30ak ere ja helmugaratuta. Venga, apa, apa. Hortxe beraz, eta master 30ak ja osatzeko podiuma konpletatzeko. Helmugaratuta. Jon Ander Banjon, Elorrioko banan banan. Bueno, ba, gauzak horrela, esan da bezala, ja orain buru belarri, bueno, lehen ere geundeneko pare, seigarren itzulian sartuta dagoen gizonezkoen lasterketa nagusian 23 urte zazpiko mutil honek, Diego Ruiz Arkautek, dauzka ja boleto guztiak garaile izateko. Baina artean oraindik ere bide asko egin beharra dauka, eta horretan dabil Diego Ruiz Arkaute. Lehen metroetatik ja bera jarri da lider. Hasiera batean, aipatu dizuegun bezala, lehenengo itzuli horretan Gorka Korresaren pare izan da. Baina detaile teknikoren batekin Gorka Korresek galdu egin du ja Diegoren referentzia eta harrezkero nabarmen nagusi izaten ari da Diego. Eta hemen atzean Aitor Hernandez, bigarren postuaren lehia horretan. Kolpe berri bat jo du Aitor Hernandezek, ermuarrak atzean utzi du gainera Gorka Korres. Aitor Hernandez on fire dago, bai, oso fuerte dator antza. Gorka Korres eta Aitor Hernandez. Zein baino zein, hirugarren postu horren lehian. Venga, venga, apa! Publikoa ere disfrutatzen? Ezin bestela izan. Diego Ruiz Arkaute. Nola dabilen, katerik gabe dijoa Diego Ruiz Arkaute. Bueno, batzetik Aitorren eraso esatera ginen, ez, baina hemen, Gorka Korres da, erasora jo duena, eta Gorka Korres da, Aitor Hernandez atzean utzi duena. Gorka Korres! Sí, sí. Lasterketan, berriz ere, Sí. Venga, bigarren gogoarekin dagoena. Eta hemen Nikolai, tentazioak aguantatu ezin da, ja, bukatuko dut, ez dut bukatuko, eta hortxe dijoa zirkuituan. Oriako limusin taldeko mutila, 23 zazpiko karrerista, ziklista puska. Apa, Nikolai. Diego Ruiz Arkautek korrika pasabarreko oztopoak gainditu berri ditu. Lehenengo postuan dator Diego Ruiz Arkaute, aurki izango da berriz ere, Helmugako pankartapean. Helmugako pankartapetik Diego Ruiz Arkaute! Pasa denean hor, Caja Rural Aleako mutila. Zuri eta berdez jantzitakoa kulote beltzarekin, bizien doana tximista bezala Diego Ruiz Arkaute. Bi itzuliarentzako. Azken bi itzulietan sartu da. Últimas dos vueltas para el líder. Y lo mismo con Gorka Korres. Valiente Gorka Korres al ataque. Gorka Korresek Aitor Hernandez erasoa jo dio, baina Aitor Hernandez aguantatzen ari da oso ondo Aitor Hernandez. Haze klasea daukan honek. 23 urte zazpiko mutilak biak, lehen biak, Aitor Hernandez ja veteranoa, berrogeira arrimuan, hogeitik baino gehiago, gertuago. Hartatik esan da bezala beraz, lehen hiru postu horiek finkatuta. Laugarrenerako eta ja beste lehia batean jarrita, Gorka Izagirre sartuko da aurki azkenengo bi itzulietan. Bi itzuli falta. Restan dos vueltas al circuito. Que están completando Diego Ruiz Arkaute, Gorka Korres y Aitor Hernández. Estamos a la espera de que ya cruce también arco de meta Gorka Izagirre. El de Ormaiztegi, el de Movistar, que tras haber vivido ayer una celebración muy especial en familia, ya que ayer su hermano John se casaba, pues de esa celebración aterriza aquí en Tolosa. Está mostrando toda esa profesionalidad que atesora, siendo protagonista de la prueba. Cuarto en este momento. Hortxe beraz, laugarren postua Ormaiztegiarra. Gorka Izagirre oraintxe helmugako arkupetik pasa berritan Gorka. Eutsi horri. Gorka bikain, Aitor Hernandez bikain, Gorka Korres bikain, eta Diego Ruiz Arkaute bikain hiru, esan beharko dugu, ezta? Gaur ateratzen ari dena hura da. Zer jokatu hura irabazi dabil, aurten arabarra, eta halaxe ari zaigu erakusten, eh? Gaur ere hemen nagusi nola dabilen. Bai hoxe. Ederki, eta hauen segidakoak osatzeko eta nolabaiteko top bost hori osatzen jarraitzeko. Bada sailkapenetan Asier Arregi eta Beñat eta Peio Goikoetxea eta Enparauak dabiltzkigu. Lehenaz gain, oraintxe ja gehiago disfrutatzen jarraitzeko modua daukazue, publikoan bilduta zaudeten zale guztiok, azkeneko bi itzulietan sartuta daudelako, lehendabiziko postuetan dabiltzan ziklistak. Tartean, Peio Goikoetxea, oraintxe helmugako arkupetik pasa berritan Euskaltel Euskadikoa. Diego Ruiz Arkaute, esaten ari garena, fin, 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 oso, oso, oso fin dabil. Ba, bai Diegok eta bai Gorka Korresek izan dute orain arteko protagonismorik handiena denboraldian, esan da bezala, lehen ere aipatu dizugu, berriki aurreko asteetan Gaztela eta Leonen nola Villarcayon eta Medina de Pomarren irabazle izan den Diego Ruiz Arkaute, eta haietan bietan Gorka Korres izan du arerioa eta Gorka Korres bigarren sailkatu da haietan bietan. Gaur ere printzipioz eta behin-behineko postuetan halaxe dabiltza, banaketak eginda. Kalko bat, orain artean denboraldi hasiera izaten ari den honetan, Diego Ruiz Arkaute, ondo oso oso fuerte, eta Gorka Korres, ba nolabait ere hori onartu eta bigarren postu horrekin. Baina pentsa zer den bigarren postu horretan egoteko ere behar den nibela. Handia, handia, Gorka Korresena. Eta bestea horixe da, ez? Gaur Aitor Hernandez veteranoa ere eskaintzen ari den maila nibela. Gazteenen pare eusteko moduan. Goiko bistak hartu du gaina liderrak Diego Ruiz Arkautek. Goiko bista horietan jarraitzen du Diego Ruiz Arkautek bide egiten. Ezker eskuin eta igo beharreko hortxe, kolpean igo beharreko maldatxo horiek. Lehen ere ikusi dugu, Hortxe ematen duela esfortzua. Pultsu ere hor etorriko zaio gorenera. Eta ja behin horko gune horiek ja behin gainditzen dituenean, berriz ere tarte txikitxo bat, asfaltuan eta bideratuko da zatirik gogorrenera. Bueno, eta irudietan polita, Nikolai nola daukagun hortxe, Horiako Limusin, etxeko taldea, urdin eta beltz. Gaur ere aurreko kategorietan nabarmendu dira. Juniorretan urruti gabe, bi podium badituzte. Igor Iriarte eta Maialen Olanorekin juniorretako bigarren postuak baitituzte ja sakuratuta etxeko taldekoek. Eskola dago zea hemen. Oriako Txirrindulari Eskolak antolatuta Tolosan ziklokrosa aro berrian hirugarren edizioa osatuaz eta aurten. Euskal Herriko zirkuituko lehenengo proba. Euskal Herriko zirkuitua zabalduaz. Iaz Euskal Herriko txapelketa ere izan zena. Eta atzera denboran eginda munduko txapelketa ere izan zena. Ondo, ondo, ondo. Ja, negoziatzen ari direnak, ja, azkenengo itzulian laster kanpai hotsa ere entzuteko moduan izango dira. Orain aurrean dabiltzan Diego Ruiz Arkaute. Gorka Korres, Aitor Hernandez, berriz ere elkarrekin dira Gorka Korres eta Aitor Hernandez. Aitor Hernandezek aguantatu du Gorka Korresen erasoaldi hori. Eta berriz ere gurpilean sartuta dauka Gorka Korresek Aitor Hernandez. Eskonbrerako maldetan sartuta dabiltza eta laster izango da hemen Diego Ruiz Arkaute kanpai hotsa entzunez helmugako arkupean pasatuko zaiguna. Oraintxe ja oztopoak eta gainditu korrikako txiki horretan eta errepidean gora pixkat pikatzen duen bide horretan egingo du Diego Ruiz Arkautek bidea, hementxe daukazue, ja, azkenengo itzulia, kanpai hotsarentzat, Diego, goazen, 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 go, go, go! Azkenengo itzulian sartuta. Wow, espektakulu man, gaur, Diego Ruiz Arkaute. Atzetik ere bete-betean, oraintxe datoz, biak ala biak, Gorka Korres eta Aitor Hernandez, biak mano-mano. Buah, hemen dago lehia, bigarren postuari begira. Azkenengo itzulian sartuko dira eta biak ia lasterketa osoan bezala elkarrekin egingo dute arkupeko, helmugako arkupeko pasaera. Ja, atzeraxeago. Jakitun postu horretan ondo finkatuta dagoela eta ez daukala zertan gehiago arriskatu beharrik. Gorka Izagirre, errepideko profesionala. Tira ba, hementxe, zuzengunean sartuta. Gorka Korres, Aitor Hernandez, Showtime! Azkenengo itzulia bientzat. Eta Showtime publikoak orain ahots berri bat entzungo duzue. Igor, gaur punta-puntan ibili den Igor Iriarte. Bigarren postuan juniorretan, Igor, zorionak. Bai, eskerrik asko. Ikusi zaitut helmugan topera disfrutatuta, ezta? Denetik izan duen lasterketa batean zuretzat. Azkenen, ba, ondo preparatuta neuken, ta ondo ateatzea nahi nun, ta ondo atea, así que gustoa. Nahiz eta lehenengo itzulian, eskonbrerako jaitsiera horretan erori zean, hor ja buru ez dakit noraino joan zaizun, baina jakin duzu horri buelta ematen. Bai, tubular atea zait, ta gero sartzea lortu eta bizikleta aldatu eta gero ja ondo, pixkanaka joan naiz. Etxean disfrutatuta eta bigarren postu horrekin nik uste beteta helburua, ezta? Bai, nik uste baietz, oso gustoa, bai. Bueno, gustoa gaude oso ondo, eta orain disfrutatzen ari zara nagusien proba honekin, nola ari zara ikusten? Guantxe iritsi naiz, baina bai ikustea Diego oso fuerte joala eta Korrese bai lehenengo urtekoa izateko oso ondo. Bueno, prestatuta zaude, hemendikan urte batzutara hau mundiala izaten denerako? Bueno, bai ez esan Marko. Tolosan ekarriko dugu halako batean mundiala. Venga, lo grande, ni los bilbaínos esaten dena. Bueno, ba, zorionak, bega, zein datorren honen. Beste izar handitako bat helmugara, justu oraintxe, Igor Iriarteren paretik pasako dena Gorka Izagirre! Aupa, Gorka! Eskerrik asko, Iri, Igor. Eta zorionak. Igor eta Olano, biak ala biak juniorretan, bigarren postu horretan etxeko taldeko ordezkariak podiumera igoko zaizkigunak, ze ona? Albiste ezin hobeak alde horretatik etxeko hemen Tolosaldeko txirrindularitzarentzat. Azkenengo itzulian sartuta beraz, lehen lau postuetan dabiltzan txirrindulariak. Diego Ruiz Arkaute bat, Gorka Korres bi, Aitor Hernandez 3, Gorka Izagirre 4, eta beste horren beste, oraintxe bost eta seigarren posturako Asier Arregi eta Peñat. Nola pasatu zaizkigun? Hauek ere ja azkenengo itzulia kanpai hotsa entzun berri dute. Badoaz, lehendabizi eguzki lore alderako jaitsiera hori egitera eta ja han auzotik Miserikordian gora egingo dute. Fokoa aurrean jarrita dago, egia da, baina ze polita dagoen baita ere, bosgarren postu horren lehia. Beñate Fernandez de la Peña eta Asier Arregiren artekoa. Hor ere, ze esango dizuegu bada, saltsa badago. Gozatzen oraintxe, Diego Zurriz Arkaute lasterketa buruan den txirrindularia ezker, eskubi, ja hainbestetan pasa duen zirkuito horretan, azkeneko metroak osatuaz, Aitor Hernandez eta Gorka Korresen arteko deman, Aitor pasa denean aurrera. Lehen Gorka Korresek erasoa jo duenean, Aitor atzera geratu da pixkatxo bat, baina jakin du aguantatzen, eta orain bera da, Aitor Hernandez dela, erasotzen ari dena, erritmoa bizitzen ari dena, baina Gorka Korresek haren gurpilari eusteko, badirudi oraingoz arazo handiegirik ez duela eduki, baina gantxoarekin darama, eh? Ho, ho. Ez du lanak hor bien artean. Bigarren postua dago lehian Euskal Herriko zirkuituko bigarrena izatea eta batez ere hemen Tolosan Pablo Arzuagaren hirugarren omenezko proba honetan bigarren izatea. Garajes Tolosa saria. Venga, venga, aupa, aupa. Eta osatu da, ba, Master hirurogeian Aitor Zabaleta izan dela txapelduna. Venga, aupa, aupa. Pasa rápido que Gaurko hemengo goizeko azkeneko lasterketa eta finean. Eta oraintxe trinkoietarako jaitsiera burutua, gozatua, azken metroetan sartu da gero ja Diego Ruiz de Arkaute, Carlos Alcaraz, azken aurretik pasa da, bigarren handia, Diego Ruiz de Arkaute, aurtengo denboraldiko protagonista nagusi. Jokoak bizikletatik jaitsita gainditu ditu biak ala biak, eta listo! Hemen dator mutila, Diego Ruiz de Arkaute! Azken zuzengunea, Tolosan, Garajes Tolosa sariaren hirugarren edizioa irabaztera, Diego Betekoa. Segi, segi, helmugan txaloak eta prestatzen. Aurki izango dugulako, laugarren postuan, Gorka Izagirre. Movistarreko maillota hortxe ikusi dugunean, bai, badatorlako Gorka Izagirre, laugarren postuan amaituko du ormaiztegiarrak. Denei bezala, honi nik uste biderkatuta esan behar dugula eskerrik asko. Geurekin bat egitegatik, Tolosako ziklokrosarekin bat egitegatik, probari brillo emategatik, eta are gehiago, Jon anaiaren ezkontza atzo izan da, gaur hona azaldu izanagatik. Aupa, eh. Hortxe Gorka Izagirre, txalotu ezazue, disfrutatu! Ziklista puska hau aurrez aurre ukitzearekin. Gorka Izagirre, laugarren postuan amaitzeko lanak, Movistar Team taldearen izenean, Tolosako ziklokrosean, laugarren, Gorka Izagirre! De joan daikela, Gorka. Opa, Gorka. Esprina daukagu orain. Esprina, ia lantzatuta datorrena, eta honen bestean bosgarren postu erabakitzeko bidean, Bai, Asier! Markel, Markel bost, dorsalarekin, eta Asier Agirre, 6. Markel Olabe bosgarren, bi hogeita hamaseira, Asier Arregi, bi berrogeira, seigarren. Niko ere helmugara da, aupa Niko. Horiako hortxe azkenean izan da doblatu baina bikain Nikolairen lana baita ere. Dotorea beraz, honen bestean gaur esaten ari garenez, hirugarren edizio hauxe bete duen ziklokrosa Tolosan, aurki sari banaketa ekitaldian izango ditugu protagonista hauek guztiak. Eszenarioan, agertokian, podiumean, eta hantxe txalotuko ditugu berriz ere. Haiek eta noski kategoria guztietan ere protagonista izan ditugunak, podium gaur ordezkari izan bide ditugun hauek guztiak. Orain Gaien, bai, egia da, hauek izan ditugula. Diego Ruiz de Arkaute, Gorka Korres eta Aitor Hernandez. Baina hauek bezala, banan banan gaur hemen aritutako ehunka eta ehunka ziklokroslariak txalotu nahi zaituztegu. Eskerrik asko zuoi, eskerrik asko Oriako Txirrindulari Eskolari ere, zorionak proba maila bikain honetan antolatu izanagatik.